abiadura handiko trena eraikitzeko Bergarako obretan eman diren irregulartasun berriak salatu nahi ditugu. Izan ere, Kataluniako obretako gain kostu eta iruzurrarekin harremana duen Korsan Corbian konpainia azaltzen zaigu zati honen atzean. Tolosa eta Hernialde arteko obretan irregulartasunak eman ziren obrak esleitzeko. Ez zirelako horretarako irizpedeak zehaztu eta erabilitakoak publikatu ez zirelako. Hala dio argi eta garbi Herrikontuen Euskal Epaitegiak 2010-ko txosten batean. Baina bestetik, azalpenik gabe emandako kontratu honen, hiru laurdenak amaituta, ia 14 milioi euroko gainkostua zuten. Eta horietatik, bezaren igoerak 1,5 milioi besterik ez du justifikatzen. Eta hori gertatu da, norekin eta diru publikoarekin iruzurra egin duelakoan ikertua izaten ari den enpresarekin. Dagoeneko zantzuak baino gehiago ditugu pentsatzeko hemen, autonomi erkidegoan, irregulartasunak baino gehiago eman direla AHT-ren lanetan eta diru publikoarekin ustelkeria egon dela. Eta Euskal Gizartearen aurrean, Eusko Jaurlaritzari dagokio, demostratzea guztion dirua bidegabe xahutu ez dela. Gero eta argiago dago sobreen jokoa gurean ere ematen dela. Eta ezin larriagoa da, hau inoizko murrizketarik larrienak pairatzen dituen gizartearentzat.